1987. Urtean definitu zen garapen iraunkorra. Definizioaren arabera, garapen iraunkorrak gaurko beharrak ziurtatzen ditu, datozen belaunaldietakoen beharrak arriskuan jarri gabe. Gaurko beharrak asetu behar direla esaten denean, gizartearen beharrak asetu behar direla esan nahi da. Elikadurari, jantziari, etxeari eta lanari dagokien beharrak munduko biztanle guztientzat. Datozen belaunaldietako beharrak ez direla arriskuan jarri behar esaten denean, esan nahi da, hemendik aurrera egingo diren industria ekimenen eragin negatiboak ahalik eta gehien murriztuko direla. Bai, baliabideen kontsumoak sor ditzakeenak, bai, hondakinen pilaketak sor ditzazkeenak. Beste modu batean esanda, garapen sozioekonomikoa bultzatzeko ingurumena errespetatuko duten proiektuak jarri behar dira martxan. Eta hori guztia kontuan hartu behar dute, bai erakunde publikoek, bai enpresek, bai pertsonek. Ekonomiari dagokionez, proiektuek enpresak sortzen eta teknologia garatzen lagundu behar dute. Gizarteari dagokionez, proiektuek langileen, banatzaileen eta bezeroen eskubideak errespetatu behar dituzte. Ingurumenari dagokionez, proiektuek bioaniztasuna eta ekosistemak errespetatu eta babestu behar dituzte. Baina zergatik da hain garrantzitsua garapen iraunkorra? Zer gertatzen ari da? Baliabide naturalak mugatuak direla, orain ohartu algara? Tamalez, hala da. Mineralak, ur edangarria, lurzoruaren elikagarriak eta abar, bukatzen ari dira. Hor ikusten dira sor zabalantzuak, arrobi zeharo ustuak eta abar. Bitxia da gero, planetako aurreratuena garela uste dugunok, tribuetako belagileek esaten zutena aintzat hartzen hasia gara. Izan ere, belagileek betidanik esan dute izadiari kalte egitea, geure buruei kalte egitea dela. Tribu horietako emakume eta gizonen biziraupenerako giltzarria honako esaldi honetan laburbiltzen da. Lurra, ez da gure arbasoen jaraunspena. Lurra, seme alaben mailegua da. Hori guztia baina, ezin da martxan jarri, guztion parte hartzea gabe. Zergatik? Lurralde txiroak, beraiek sortu ez duten arazoa nozitzen ari direlako. Gukeuk, lurralde aberatsetakook, ekoizpen moduak aldatu behar ditugulako. Mundu berean bizi garelako eta mundu justuago eta habitagarriagoa eraikitzeko pertsona guztien parte hartzea beharrezkoa delako.